Jaitsitako eraikinek, metrailatutako erraiek, bortxatutako emakumeek, erbesteratutako umeek, azpiraturiko hizkuntzak, jazarritako nortasuna. Apirila ere heldu zaigu ta, denok oroitu beharko, gaur ere iten den uzta handia, pila bat dela biharko. Republikarren zirkuito baten, hainbeste atal dramako, Lleidan Gernikan ez du inporta, hemen zein hemendik kanpo. Herri honetan denok pozarren memoria garelako, memoria garelako. Joan zirela denbora haiek, entzun daiteke tarteka, baina iragana izaten denez, geroaren errezeta. Batzuk oraindik jarraitzen dute, hemen ahantzuraz beteta, baina guk oso argi daukagu, gaur hementxe gaude eta iraultza egin nahi badugu guk, egin dezagun barreka, egin dezagun barreka. Bai, eguerdi on, eskerrik asko hona hurbiltzearren, benvinguts, amics de Lleida. Badira ia 84 urte Gernikako bonbardaketa izan zela. Zorionez, azken urteetan, honen inguruen hainbeste liburu, tesi, informazio bilketa eta zabalpena eman dira. Beti ere aitortza, justizia eta erreparazioaren bidean. Dana dala, horrenbeste sakondu ez den zerbait zera da, bonbardaketa osteko egun eta urteetan gure herrian gertatu izan zana. Tartean, oso ezaguna ez den zerbait. Bonbardaketa ostean berdindutako gure herri hau berreraikitzeko estatuko leku ezberdinetatik Gernikara ekarriniko preso errepublikarrak erabili izan zirela, esklaboak balira bezala. Preso politiko hauek, konfinamentuan zeuden Estatu Espainiarrekiko toki ezberdinetatik zetozen, eta lan eginez zigorrez libratzeko legeari heldu zioten. Lan egindako egun birekin zigor egun bat libratzen zuten. Heldu zirenean, pasealekuko eskola publiko nazionaletan hartu zuten ostatu, eta beraiek egin behar izan zituzten bertan bizi ahal izateko egokitze lanak. Geroago, Agustindarren ikastetxea eraman zituzten. Gaur egun Gernikako Institutoa dena. Baina han, osasungarritasun arazo larriak zeuden, bertan zegoen espetxe ospitaleak saneamendu baldintza txarrak zituelako, eta horregaitik Josefinen komentura ere lekualdatu zituzten. Bertako bizitzari buruzko testigantza guztiak bat datoz. Gosea, pilaketak, higiene falta, gaixotasunak eta tratu txarrak ohikoak ziren. Beraz, argi esan daiteke preso politikoek segurtasun eta garbitasun baldintza tamalgarritan bete zituztela gure herria berreraikitzeko lanak. Horregaitik, Sare Gernika Lumok, eta beti ere gure txikitasunetik, gure herriko memoria berreskuratzeko bidean. Ekarpentxo hau egin nahi dugu. Hain zuzen, herriko erdigunean preso errepublikar horiek berreraikitako eraikuntza esanguratsutik ibilbide bat eginez eta horren inguruko azalpen ezberdinak emanez. Era berien, esan baike horre banatu den esku orri hori, Ibai Muñoz guren bikikleko kideek egin debela, eta bueno, guk esker onez, uste dugu oso lan txukune egin dabela. Eta oin ja hasiko gara ibilbidie. Venga. Eraitsitako eraikinek, metrailatutako erraiek, bortxatutako emakumeek, erbesteratutako umeek, azpiraturiko hizkuntzak, jazarritako nortasunak, errausturiko duintasunak, inauziriko etorkizunak. Keak oroitzen digu, suak pizturik dirauela. Keak oroitzen digu, Gernika bizirik dela. Berreraikitako bizitzek, berriz landatutako ametxek, iraupen ohitura berriek, menderaka hil ziren pertsonek. Keak oroitzen digu, suak pizturik dirauela. Keak oroitzen digu. Herria oso aldatuta aurkitu duela esan dizu. Normala da, ez da? Hainbeste urte kanpoan, bota du. 4 egun baino ez daramatzat hemen eta orduan, harrituta, konturatu zara bera ere luzaroan egon dela herritik kanpo, zu bezalaxe. Eta susmatzen hasi zara ez dakiela kartzelan egon zarenik azken 16 urteetan. Herri osoan bakarra izan behar duela pentsatu duzu. Oraindik gordetzen dut eman zenidan txanpon zahar hura. Gogoratzen? Esan dizu, barrezka orain ere. Eta aurpegia gorritu egin zaio pixka bat. Zuk ez diozu ezer erantzun eta zerbeza trago hartu duzu. Oparitu zenidan gau hartatik ondo gordeta eduki dut. Agindu zenidan bezala, gaur arte. Pentsa zenbat denbora. Txanpon aurkitu dudan bakoitzean galdetu diot neure buruari nondik ote dabil hau. Herrira etortzean ere pentsatu nuen agian ikusiko zintudala eta hara, hemen gaude zerbeza bat hartzen, azken 20 urteak pasatu ez balira bezala. Barrez amaitu du esaldia eta zerbeza trago hartu du. Ez diozu ezer esan. Tabernariak barra gainean utzi dituen edalontzien kristal hotza entzuten duzu. Eta inguruan duzuen jendetzaren zarata. Nondik ateratzen ote dute hainbeste mintzagai? Eta, zelan bizitza? Galdetu dizu, azkenean, espero zenuen bezala. Zain geratu da. Zerbait esateko txanda heldu zaizu, baina ez dakizu zer esan. Burua abiaduran darabilzu bueltaka. Baina zerbiletetako eskerrik asko etortzeagatik esaldiaz aparte, ez zaizu besterik bururatzen. Nola esan behar diozu? Esan behar al diozu? Nola esan ez duzula gogoratzen, ez dakizula nor den ere, ez dakizula zer txanponez eta zer gauez ari den berbetan. Bere izena gogoratuko bazenu sikiera. Zure erantzunaren zain dagoela, irribarre egin dizu. Hortz zuriak agertu dira eta 20 urte jausi zaizkio lurrera, kolpean. Emakume eder baten aurrean eserita, tabernan, zerbeza bat eskuan, pentsatu duzu zerbezaren bitza bezala desagerrarazi al daitekeen denbora. Eta segundu bakar batean, azken 20 urteak lurrera jausten ikusi dituzu. Eskuetatik egin dizute labain, zerbeza botilak eskuetatik labain egiten duen abiaduraz. Eta ulertu duzu. Heldu zaizu existitzen ez diren oroitzapenak gogoratzeko ordua. 7ko apirilaren 26an, Gernika Lumok bonbardaketa jasan zuen. Herriko ondasun eta pertsonei kalte izugarriak eraginez. Regiones Devastadas erakunde ofizialeko arduradun gorena zen Gonzalo de Cárdenasek emandako datu ofizialen arabera, 271 etxe kaltetu ziren. 71% erabat suntsitu ziren, 7%k kalte handia jasan zituzten, eta beste 22k kalte arinak. Eraikinen 1% bakarrik geratu zen osorik. Herria nola utzi zuten ikusita, Francok bere zaintzapean hartu zuen eta estatua arduratu zen berreraikuntzaz. Dirección General de Regiones Devastadas y Reparaciones delakoaren eskutik. Hau horrela izanik eta etxebizitza berriak eraikitzeko asmoz, neurriak hartu zituen foru hiribilduaren urbanizazio berrirako beharrezkoak ziren mota guztietako lurrak, orubeak eta ondasunak desjabetzeko. Baina berreraikuntzarako hiribilduan ez zegoen eskulana behar zen, eta merkea gainera, asko baitzegoen egiteko. Hori dela eta preso politiko errepublikarrak erabili zituzten lan horretarako. Agian gehiago izan ziren, baina guk batu dugun informazioaren arabera, preso politikoek Gernikan lan hauek egin zituzten. Alde batetik, Artekale kaleko etxebizitza blokeak eraiki zituzten, 4 bloketan banatuta. A blokea gaur egungo Boira farmaziatik gaur egungo Gernika Bakearen Museoaren eskinaraino zegoen. B blokea udaletxetik El Caserío tabernako kantoiraino zihoan zatia zen, udaletxeko erlojuaren dorrea barne. C blokea San Juan kantoitik Santa Maria kaleraino zihoan, udaltzaingoaren komisariraino. Eta azkenik D blokea bat zetorren Santa Maria kaletik egungo euskaltegia, Jesusen Bihotza ikastetxea zena, orain dela urte gutxi izan den BBKko kantoiraino. Espetxe obrarekin egindako beste berreraikuntza batzuk honako hauek izan ziren. El Ferial lorategi ingurua, Oizeko uren ekarria, gaur egungo Merkurio iturri ingurua eta bertako lorategiak direna, eta baita Don Tello kaleko adokinatua. Presoek egindako lanaren ondorioz, zigor egunak libratu eta zaintzapeko askatasun baldintzatua lortzen joan ziren. Baina jaioterritik desterratua bizi behar izatearen zigor gehigarriarekin beraietako asko eta askoren kasuan. Beraien herrietara itzuli ezinagatik, norbera eta bere familia bizi ahal izateko lan egin beharragatik eta foru hiribildua berreraikitzeko eskulan gabeziagatik, euretako askok regiones devastadasentzat lanean jarraitu zuten, soldata ziztrin baten truk. Behin esleitutako berreraikuntza lanak bukatuta eta 1945ean, regiones devastadasen egitekoa amaituta, preso ziren langileek beste leku batzuetara eraman zituzten. Askatutako presoetako batzuk Gernikan geratu ziren, beraien familiak ekarri eta bertan sustraitu ziren. Gaur egun horien ondorengo ugari bizi dira berton. Krisi ekonomikoa zela medio, 1946 eta 47an berreraikuntza lanak jarraitu zuten, baina beste abiadura motelago batean. Azkenik, 1947ko otsailaren 27an, Regiones Devastadasek Gernika Lumoko udalari entregatu zizkion ofizialki egindako obra guztiak. Beraz, kasu honetan, gaur egun ditugun eraikinek historia kontatzen dute. Eta gure herriaren memoriaren lekuko dira. Gure lana, zuoi hau kontatzea da, Zuek zabaldu dezazuen. Herri honen errealitatea harrien azpietan ezkutatuta geratu ez dadin. Eraitsitako eraikinek, metrailatutako erraiek, bortxatutako emakumeek, erbesteratutako umeek, azpiraturiko hizkuntzak, jazarritako nortasunak, errausturiko duintasunak, inauziriko etorkizunak. Keak oroitzen digu, suak pizturik dirauela. Keak oroitzen digu, Gernika bizirik dela. Berreraikitako bizitzek, berriz landatutako ametxek, iraupen ohitura berriek, menderaka ziren pertsonek, keak oroitzen digu, suak pizturik. Gernika memoria leku, Gernika memoriaren lekuko. Gernika memoriaren lekuko da azkeneko urtetan, martxan jarri izan dugun plataforma, hainbat elkarte eta herriko eragileek, osotu duguna, zeinetan baita ere, Sare Gernika Lumok, horren partaide ere badan. Azkeneko urtetan, modu bateratu batean saiatu izan gara egitarau, osotu bat eraikitzen, iruditzen zaigulako, Gernika memoriatik ere bizirik dagoela adierazteko ezinbesteko elementua dela. Herriak esan dezala, herriak hitz egin dezala eta herriak esan deiela Gernika bizirik dagoela. Zentzu horretan, gu oso pozik gauz, Jon Rementeria sarekideak Gernika bizirik izeneko kanta egin duelako eta izan duen zabalpena, eta neurri baten, musikaren bitartez, bestelako elkarte eta bestelako, dinamiken bitartez, Gernika bizirik adierazteko bide bezala, eukin dezala bere ibilbidea eta adieraz dezala munduan barrena Gernika bizirik dagoela. Eskerrik asko, Jon. Bigarrenik, lehen Aitorrek baita ere ongi etorri eman die, eta guretzako, plazer, handi bat bada, Astraren bitartez La Baularekin daukagun senidetzea, eta Lleidako lagun batzuk etortzen dira urtero, Gernika baita ere, beraien plaza dala adierazteko, eta guretzako plazer bat da urterik urte Gernika eta Lleida senidetuteko, herri hiriak direla adieraztea, faxismoak elkartu gintuen, baina memoriak eta justiziak elkar gaitzala hemendik aurrera. Benvinguts. Haizeak esan dugu, lehengo gunean, eta hemen, elkartze honegaz, bukatuko dugu, baina guretzako Sare Gernikatik beti eukin izan dugu nolabaiteko, ez dakit, hausnarketa bat edo, zalantzatariko bat, eta azkeneko urtean buelta bat eta forma bat eman izan dutzeguna, eta hala, jakin badakigu, Gernika eta bere memoria, leku eta lekuko den heinean, guztiok erpin edo begirada desberdinetatik bere ekarpena egiteko beharra, erantzunkizuna eta motivazioa eukin beharko genukela, eta gu behintzat badaukagule, baina askotan baita ere, kosta egiten dala lotzea, ez? Ordukoa badirudi iraganari loturiko zeu zer dana eta gaurko errealitateaz. Guk Zubiran horretan saiatzen gara beti, begirada ezberdinekaz, proiektu ezberdinen bitartez, azkeneko urtetan horren inguruko ekarpentxoa egiten, eta ikusten duzuen moduan, eta lehen Aitorrek eta Haizeak aipatu dute, izan duten bezala, gai honi loturiko. Bilakaerak eta azterketek badaukate baita ere orduko memoria eta gaurko memoria lotzeko zubi lan egiten duen zeozer. Zergatik diogu hau? Ziurrenik jende askok ez duelako igual memoriari loturiko errealitate edo erpin hau ezagutuko, eta dala, preso errepublikarrek eraikitako Gernika bat badagoela. Eta gaur egun gauden tokian, Artekale adibidez esan daitekeen arteria printzipaletariko bat, eta hainbat eraikin lehen Haizeak aipatu duen bezala, ziurrenik preso errepublikarrek eraikitako eraikinak direlaren bergogorapena eta memoria ariketa, ziurrenik ez dugu maiz horren inguruko hausnarketarik egingo. Eta gure ikuspegitik horreri baita ere, errealitate hori azalarazteko beharra badago, horren inguruko aitortzariketa egitearen beharra badago, eta batez ere hemendik aurrera, berriro gerta ez dadin, preso errepublikarrek eraikitako Gernikari, gure aletxoa baita ere egiteko, modu bat edo topatu beharko genukeela, eta iruditzen zaigu justo, aurki Gernika bonbardatu izan zela 84 urte beteko diren honetan, horren inguruko azpimarra berezi bat egitea. Claro, baina egia da baita ere, badaudela atzo eta gaur lotzen dituen ezaugarri gehiago. Izan ere, Gernikaren berraikuntza horretan presoek hartu zutenean parte modu fortzatu batean frankismoak horrela bultzatua, hainbat elementu pairatu behar izan zituzten, guretzako zoritxarrez gaur egun oraindik orain indarrean daudenak. Eta badira eskubide urraketa sistematikoa aplikatu zitzaiela, gaur egun euskal preso eta iheslariei aplikatzen zaien bezala, eta aldi berean baita ere salbuespen neurriak aplikatzen zitzaizkiela. Besteak beste, orduan Andaluzia edo Extremadurako jatorria zituzten preso errepublikarrek dispersatuak izan zirelako Gernikara ekartzeko modu fortzatu batean, eta horren berreraikuntzari ekiteko, lan esku, ia esklabutza, terminoetan. Zoritxarrez, oraindik orain dispertsio politika pairatzen dituzten euskal presoak egon badaude, eta nolabaiteko bigarren lotura bat baita ere bihurtzen da. Eta gu horren inguruko lanean eta azterketan ibili izan ginenean, bestelako hirugarren elementu bat deskubritu genuen, agian hemen hainbatek igual ezagutuko duzuena, baina guretzako berrikuntza bat zana, eta nahiko genuke baita ere hori plazaratu. Izan ere, Haizeak aipatu du, preso errepublikarrek, beraien espetxe zigorra ordaindu edo betetzen zituztenean, claro, esku hutsik zeuden, modu fortzatu batean hona ekarri zituztelako. Eta hainbatek, Gernika, topatu zuten bizileku, espetxe zigor horieta gero, jarraitzeko, berreraikuntzan lan esku bezala, eta aldi berdinean, hona bizitzera behartuak, sentidu zirelako. Inkluso batzuk baita ere ekarri izan zituzten beraien familiak bertora, Andaluziatik, Extremaduratik, eta bar. Eta horren ondorioz, horien ondorengoak ere, gaurko gernikarrak direnak. Errepresaliatu politikoak zirenak, ondorengo belaunaldiek ere errepresaliatu politikoak izaten jarraitu izan dute. Eta Gernikan badugu kasu bat, oso ezaguna igual, badana guretzako, eta bada, Faustino Villanueva, Txapu, urtetan errepresaliatu politikoa izan dana, bere aitite izan zala preso errepublikar horietako bat. Horrek adierazten duena da, 84 urte geroago, errepresioaren bitartez, indarrean mantentzen dituzten salbuespen espetxe politikak, eskubide urraketak, eta gaur eguneko gure, ez, jarduna modu askatasunez garatzeko ezintasun baten ispilua bihurtzen dala. Eta Txapuren errealitatea bada, justo orain dela 84 urtako adibide lazgarri bat gaurdaino ekartzen gaituena, eta beraz, ezinbestean gaur egun euskal preso politiko iheslari eta deportatu guztiak etxerako bidean jartzearen beharrari erreparatu behar dioguna. Orain dela 84 urteko presoak, gaurko presoak izan daitezkelako, eta beraz, bihartik aurrera presorik gabeko Gernika baten eraikuntzari modu soluzionatu eta demokratiko batean eusteko gogoari heltzeko. Zentzu horretan, Sare Gernikak atzotik, gaur eta bihar, euskal preso eta iheslarien gabeko Gernika baten eraikuntzari modu, jabekitsu batean heltzeko gogoari heltzen jarraituko diogu, eta, gure dinamikari helduko diogu hurrengo egunetan ere. Horren, harira, preso eta iheslarik gabeko Gernika horren eraikuntzaren beste adibide bat bezala, datorren maiatzaren 8an izan bidearen dinamikaren baitan burutuko dugun ekimenari, Helduko diogu bihartik aurrera edo gaurtik aurrera. Gogoratzen bazarie, pasadan urrian, 650 mendi tontorren ekimena plantatu zuelako Sarek, zeinetan 650 mendi tontorretara igoko ginateken Euskal Herri osoan. Orduko eguraldiagatik ezinezkoa izan zena burutzea, eta gero guk bete genduen merkatu plaza argazki baten bitartez, eta maiatzaren 8rako atzeratu izan zala. Maiatzaren 8a heldu da, bi zapatu barru bada. Busturialdean 15 mendi tontor igoko dira hainbat herrietatik bideratuak, eta Gernikaren kasuan, Osnabarako ibilbide egingo dugu. Hemendik aurrera, euskal preso eta iheslaririk gabeko Gernikaren eraikuntzari heltzeko, maiatzaren 8an, denok Osnabara. Eta orain B aldea. B aldea bada, ikusten duzue, lehen Aitorrek aipatu dugu, Ibaiek egindako lana, horren atzean baita ere, Haizea egindako ikerketa lana, Gernika Zaharrak egindako aurretiko lanaren iturria baita ere, aitortu behar diogu, baina aldi berdin horrek baita ere badauka bere koste ekonomikoa. <laughs> Autofinantzatua izan dana, eta horren bitartez baita ere, eskertuko genizueke, zuen borondatearen bitartez, diru hori, berreskuratzeko edo gutxienez kosteatzeko, zuen ekarpentxo ekonomikoa egitea, en la parte B. Azkenik, eta hori egiten ari garen bitartean, ekitaldi honen bukaerari zentzu bat edo emoteko, plantatu ditugu bi ekimen simboliko, ondo badituzue. Batetik, urtero ja gure ohitura bat bihurtu dana, hau da preso errepublikarrek eraikitzen ari ziren Gernikaren argazki bat, hemengo aldea dana. Eta iruditzen zaigu, 84 urtetako Gernikatik oneri dagokion egia, aitortza, memoria, justizia, baina batez ere etorkizun demokratiko eta aske bat garatzeko, ezinbestean, argazki bateratu edo familiar bat egitea, oso lagungarria izango litzatekeela. Beraz, hemen egingo dugu oraintxe bertan, ondo badaritzozue, horrelako argazki bat, segurtasun neurriek errespetatuta, baina honekin batera apurtxo sinbolizatzeko, gogoratzen dugula nondik gatozen, eta batez ere honen bitartez ere, Gernika berri bat eraikitzeko bokazioari helduko dotzegu. Eta bigarrenik, badaude oso, simbolikoak edo oso, ez, bereziak izan daitezkeen gune batzuk, lehen aipatu dugu Artekale kalea bera, eta claro, Gernikan badaude, memoria leku espresio moduan, badaude hainbat gune, memoriaren aurpegi ezberdinak azalarazten dituztenak. Seguramente eztabaida eduki dezakegu de zeintzuk izan beharko liratezkeen, egon beharko liratezkeenak, emakumearen papera eta emakumeen ahotsa eta aurpegiak gitxi dituzte eta hor badaukagu guztiok erronka bat. Baina aldi berdian baita ere, badaude beste, hutsune, gabezi edo agian, horma horietatik haratago ikustarazi beharko lituzketen bestelako, memoria, aitortza edo memoria ikur batzuk egon beharko liratezke, eta guk pentsatu dugu gure xumetasunean eta gure, ikuspegi simbolikoagaz, Artekalen horko txokotxo batean jarriko dugu. Plaka bat esan dezagun dala, oroigarri bat, baina gutxienez preso republikarrek eraikitakoaren Gernika azaltzen duen ikur bat. Preso republikarrek eraikitako Gernikaren omenez dinona. Artekalen, arteria printzipal batean gaur egun Gernikan dana, eta beraiek eraiki zuten horietako kale bat izanik, iruditzen zaigu, ekitaldi honen bukaerarako, ekimen polita izan daitekeela. Honen bitartez, gureko genukeena da, modu simboliko eta oso, ez dakit ez, xume bat badan be, eztabaida bat sustatu. Eta gainera, hemen udal plazan gaudela, udaletxeko edo udaleko ardudunei edo ordezkariei baita ere plazaratu, hemen batzuk bazaudete eta. Eta bada, Gernikak bere memoria modu integral batean garatzeko, hitz egiteko eta adierazteko memoriaren aurpegi guztiek hitz egin beharko luketela. Eta horrek esan nahi duena da, preso republikarrek eraikitako Gernikak beharrezkoa duela bere aitortza bat. Modu simboliko batean hau jarriko dugu, baina izan dadila modu ofizial bateratu batean, mesedez. Guri ere hori egitea dagokilako. Eskerrik asko. Eta hoi, luzatu dute txapa ronda guztia egiteko boltsa. Bai, horrelako izan da. Bueno, bromak aparte, edo erdi egiak aparte, ondo baditzozue eta kostan hortik badaukagu. Egingo genuke argazkia, aprobetxatu dezakegu eskailerak eta eguzkia. Eraitsitako eraikinek, metrailatutako erraiek, bortxatutako emakumeek, erbesteratutako umeek, azpiraturiko hizkuntzak, jazarritako nortasunak, errausturiko duintasunak, inauziriko etorkizunak. Keak oroitzen digu, suak pizturik dirauela. Keak oroitzen digu, Gernika bizirik dela. Berreraikitako bizitzek, berriz landatutako ametxek, iraupen ohitura berriek, menderak haiz diren pertsonek. Keak oroitzen digu, suak pizturik dirauela. Keak oroitzen digu, Gernika bizirik dela. Keak oroitzen digu, suak pizturik dirauela. Keak oroitzen digu, Gernika bizirik dela. Harrizko hormen azpian lurperatuen hamarkadetako isiltasunak diosku ozen egiak.